ikusten duzu nola dagoen hau? Bai, badaukagu pixka baterako. Beno, zer egingo diogu ba? Tira, jasotzen hasiko gara. Lehenengo zakarrontzia ustuko dugu. Frutazalak, pipazalak, ogia, denetik dago. Bai, baina dena organikoa da, beraz. Eta mai gainekoa zuk jasoko duzu? Zerbezalatak, paperezko ahozapiak, patata zorroak. Hau guztia poltsa batean sartuko dut, gero bereiziko dugu. Kontuz, sofa azpian kristalezko botila badago. Bai, eta plastikozko bi ere bai. Eta hau? Zer? Kartoi hauek. Horiek telebista eta berogailua biltzeko erabili genituen gogoratzen? Bai. Gortina berriak ondo daude, ezta? Bai, oso politak daude. Baina zer egingo dugu zaharrekin? Jarri beste paper hauekin batera, gero ikusiko dugu. Beno, dena jaso dugu, ezta? Orain bakoitza bere lekura botatzera. Bai, guazen.